Ipuin guztietan bezala, honetan ere, pertsonaiak azaltzen dira. Horantxe azalduko dizuet, pertsonaia horien ahotsa eta gertatzen zaiena, zein instrumentut egingo duen. Ia, Peru, gure protagonistaren ahotsa, harizko familia osoak egingo du. Txoritxo bat ere agertuko da, eta txoriaren ahotsa zeharkako txirulak egingo du. Ahateare agertuko da, eta atearen ahotsa oboeak egingo du. Katuaren aberriz, klarinetea. Aitona ere agertuko da, eta aitonaren ahotsa fagotak egingo du. Eta otsoaren ahotsa tropa. Eta ehiztariak ere badauzkagu, eta ehiztarien tiroak tinbalak egingo ditu. Listo. Argi daukazue? Bai? Ekin egingo diogu ipuinean. Ados? Goiz eder batean, Peru etxeko lorategiko atea ireki, eta zelai handi batera, eta handia eta berdea, ara atera zen jolas egitera. Zuhaitz handi bateko adar batean, txori txiki bat zegoen eserita. Txoria, Peruren lagunetako bat zen, eta kantu alaiez esan zion. Zein lasai ikutin den hemen.
Peruri jarraika eta ibilkera trakets samarrarekin ate bat zikoan poz-pozik. Pozik izan ere Peru lorategiko atea zabalik utzi zuen. Gure ateak zelaian zegoen Urmaelean bainutxo bat hartzea erabaki zuen. Txori txikiak ahatea ikustean, egan urbildu, belar gainean pausatu eta zera esan zio. Zi egazti klase zarazu, egan egiten ere ezpadakizu, eta ahateak honako erantzun. Eta zi egazti klase zarazu, igerian ere ezpadakizu. Eta hori esan ondoren, Urmaelera sartu zen ahatea. Eztabaidan luze jardun zuten biek. Ahatea Urmaelean igerian eta txori txikian ur ertzetik saltoka. Halako batean, zerbaitek piztu zion arreta Peruri. Arrastaka eta isil-isilik katu bat ari zitzaien hurbiltzen. Katuak zera bentsatu zuen. Txoritxoa eztabaidan ari da buru belarri. Nire agarrapatuko du. Eta zaratarik egin gabe, txoriaren gana hurbildu zen arrastaka. Oiukatu zuen Peru, eta txoritxoak azkar egin zuenean zuaiz puntako adar batera. Ahateak haserre katuari karranka egin zion Urmaelaren bertutik. Katuak zera bentsatu zuen. Mirezi alduztu aitzera igotzea. Gora eristen izenerako seguru txoriak alde egin duela egan. Peruren aitona haserre atera zen etxetik. Peruk lorategitik atera zelako eta gainera atea zabalik utzi zuelako. Oso arriskutsua da hor kanpoan egotea. Zer gertatuko litzateke basotik otsoa aterako balitz, Zer gertatuko litzateke?
Peru ez zion jaramon handiegirik egin aitonari, eta azaldu zion, bera bezalako mutilek ez diotela beldurrik otsoari. Hala eta guztiz ere, aitonak Peru eskutik heldu eta etxera eraman zuen. Bidean, lorategiko atea jentzaz irmo etxe zuen. Garai honean, izan ere, atea itxi bezain laster, otso ikaragarri bat atera zen basotik. Katua, azkar batean, txoritxoa zegoen zuaitzera egozen. Atea, karranka batean, urmaeletik irten, eta ies egiten saiatu zen. Baina, traketxa zen ahate gaixoa. Eta saiatu zen arren, otsoa askoz azkarragoa zen. Gero eta hurbilago zegoen, eta azkenean harrapatu eta... irentsi egin zuen. Une hartan, honako hau zen egoera. Katua zuaitzaren adar batean, eta txoritxoa beste adar batean. Hori bai, bien artean tarte zabala utzi noski. Eta otsoa zuaitzaren inguruan gira eta buelta. Oraindik ez eta gora begira.
Bitartean, Peru ate itxiaren atzetik dena ari zen ikusten. Eta ez zuen bat ere beldurrik. Etxera korrika sartu, soka sendo bat hartu, eta lorategiko hormara igo zuen. Zuhaitzaren adarretako bat gainera, hormaraino iristen zen. Otsoak han jarraitzez, zuhaitzaren ingorban. Peru, beldurrik gabe, adarrari heldu eta zuhaitzera salto egin zuen, eta txoritxoari zera santzion. Zu, otsoaren arreta erakarri, egin egan beherantz eta hurbildu otsoaren muturrera, baina kontuz, otsoak eseitzala harrapatu. Txoritxoak ia ukitu egiten zuen otsoaren muturra bere goekin, eta otsoa oso haserre salto egiten zuen astoratuta txoritxoa harrapatu nahian. Ederki ari zen txoritxoa otsoa izorratzen, eta otsoak ahalegin betean txoritxoa harrapatzeko. Baina txoritxoa oso azkarra zen, eta otsoak ezin zuen harrapatu. Bitartean, Peru sokarekin lazoa egin zuen, eta kontuz zuhaitzetik behera jaitsi zuen. Lazoarekin otsoaren buztan harrapatu, eta tirakarra sendua eman zion sokari lazoa estutuz. Otsoak bereak egin zuela ikusita, eta kilioak hartuta, saltoka hasi zen eta askatu nahian. Baina, Peruk aurretik soka beste adar batera lotuta zuen. Otsoak zenbat eta salto handiagoak eman, orduan eta estuago lotzen zen soka. Harik eta harrapatuta gelditu zen arte. Momentu horretan, iztari batzuk atera ziren basotik. Otsoaren arrastoari jarraika ari ziren eskopeta eta guzti. Apuntatu eta... Oiokatu zuen Perok zuhaitzetik. Ez dago tiro bidearri, txoritxoak eta nik otsoa harrapatu dugu. Lagunduko diguzue zogora eramaten? Eta, orain, imaginatu garaipenaren desfilea. Lehenengo, Peru, guztien aurretik, arro eginako balentria begatu. Otsoa lotuta daramatela.
atzetik, Peruren aitona katuarekin. Aitona beti bezala, marmarrean eta burua astinduz. Baina zer gertatuko zen Peruk otsoa harrapatu ez balu, Zer gertatuko zen? Guztien buruen gainetik, txoritxoa egan. Begira zein ausarta garen, begira zer harrapatu dugun. Eta adi entzuten baduzuen, oraindik ere ahatearen karrankak entzun ditzakezue otsoaren tripa barrutik. Izan ere otsoak hain azkar irentsi zuen, non bokadu bakar batean oso osorik eta bizirik irentsi zuen.